Florida merkatua 1988tik Gasteizko Florida kalean dagoen gune emblematikoa. Ezinbesteko erreferente bihurtu da gure hiriaren elikadurarako. Merkatu tradizionala izateaz gain, kalitatea, hurbiltasuna eta zerbitzua gure hizkuntzarekiko eta kulturarekiko konpromiso sendoarekin uztartzen dituen topalekua da. Gerentziatik euskararen erabilera bultzatzen da egunero, gehienek hizkuntza menperatzen duten eta arreta elebiduna sustatzen duen talde batekin. Merkatuko egunerokotasunean euskara hizkuntza bizia bihurtuz. Bere irudi korporatiboak, seinaleak eta bi hizkuntzetako kartelek euskara hurbiltzen dute txoko bakoitzera, tokiko hizkuntza paisaia eraldatzen lagunduz. Florida merkatua bai euskarari sarearen parte aktiboa da eta gizarte elebiduna sustatzeko duen konpromisoa euskara sustatzeko 2025 Aincomer sari honetan aitortzen da. Sari horrek hondratu egiten ditu bai bere hizkuntza lana, bai tokikoaren, benetakoaren batzen eta definitzen gaituenaren aldeko apustua. Aintzatezpen hori hurbileko merkataritzatik kultura eta euskara bizirik mantentzen dutenei egindako omenaldia da. Gure lurraldean errotutako eredu iraunkorra sustatuz.